Amaia Iturbide Bilbon jaio zen 1961. Urtean. Ume zelarik sakanako arbizura eraman zuten eta antxe hasi zen. Gero, Deustuko Unibertsitatera jo zuen unibertsitate ikasketak burutzera. Euskal Filologian lizentziatua da. Arrez geroztik, Getxon bizi da olerkiak idatziz eta pintura marraztuz. Amaiak 1986 argitaratu zuen lehen poema bilduma, Eskaleraren bi aldeetan izenburupean. Iturbidek bere poemetan bakardadea goraipatzen du, hain zuzen ere, sentipen horretan mamintzen du bere lana. Detaile zizelkaturiko paradisu pintzelatuan barrena, galduz goaz, zerbait bilatu naiz, bilakatzen. 1982, bere bigarren liburuak Itzulbidea izenekoak ikusten du argia, eta bi urte geroago, hirugarren bat kaleratzen du, Gelak eta Zelaiak izenburuarekin. Aurreko liburuan antzematen zen bakardade sentipena ageriago dager oraingoetan. Entzun bestela, honako lerro hauek. Inorenak ez diren objektuen artean aienatzen naiz. Limboko doinuetan zorabiatzen naiz. Kosmosaren beste atomo bat naiz. Amaia Iturbideren poesia definitzeko hiru hitz erabiliko ditugu. Hiru hitzok hauexek dira. Simbolismoa, intimismoa, esperientzia. Poesiaz gain, Amaiak artikulu ugari idatzi eta argitaratu ditu han hemenka, hainbat aldizkari eta egunkaritan, kultura gaiak jorratuz, batez ere literatura eta artea. Amaia Iturbide ez da soilik olerkigintzara mugatzen. Hitzekin bezala jolasten du buztinarekin, keramika egiten duenean, edota koloreekin oialak eta bestelakoak tindatzen dituenean, bere sentipenak agertzeko.